Asier Altuna zinemagileak duela 7 urte iragarri zuen Kirmen Uribek idatzitako Elkarrekin esnatzeko ordua eleberria pantailaratu nahi zuela. Eta hementxe gaude Donostiako zinemaldian Karmele estreinatzen. Protagonista Karmele Urresti eta Txomin Letamendi ditu. Eta horiek ezurmamitzeko ardura Eneko Sagardoik eta Jon Elazpiurrek izan dute. Hortaz gaur, 25. fotograman, Eneko Sagardoi eta Jon Elazpiur. Sorte apur bategaz Frantzira alduko sarie. Frantziara? Gaizki dare gauza gala. Hemen gelditzuko naiz. Ospitalian laguntzia bera. Seguro zan, Kaixo, bikote, zer moduz? Oso ondo. Ondo, batetik bestera, ez? Nahiko lan gaur. Bai. Elkarrizketak eta beste. Atzeta gaur artean lan desente, baina oso pozik gaude, gogotxu. Vale, bueno, basiko gara zuzenean, mabira joko dugu. Euskal Herrian, gerra galdua zela 1937an, Txomin Letamendi eta Karmele Urrestik erbestera joan behar izan zuten, erbestean elkar ezagutu ziren eta bertan maitemindu. Zuek bazenuten aurrez istorio honen berri? Zehazki historio honena ez? Badira hainbat historio eta gure bai familia, bai inguruan, holako mila historio entzuten dira, ez? Baina nik haien historia ez nukan entzun da, naiz eta Kirmenek liburua batzuen aterata, eta nik gerora, proiektua zenteratuta gero irakurri nuen liburua, eta gero sartu nintzen pertsonaia hauek ezagutzera. Bai, jakin badakigu bagarela, erbesteratu askoren baga, ilobak edo birilobak edo jakin badakigu horrelako historiak egon direla, egia da, hau bereziki azpimarragarria dela, edo ikusgarria dela, Karmele Urresti eta Txomin Letamendiren bizitza, ez? Bai, eta erbestean artista gisa joan ziren horri esker, eta hor dago lehenengo erronka, ez? Txomin bera trompetista profesionala da, Karmelek ere ikusi zaitugu bai dantzan, kantuan, josten, denetik egiten, zuentzat, papela hau prestatzea nolakoa izan da? Niretzat oso ederra, nego lehen esatezun multikirolak egin ditugula bizkat, ez? Estraskolar pila egin ditugu. Baina hori niretzat profesionea daukan gauza politenetakoa, hilabete batzuetan bilakatzen zera beste zerbait excepzio egoera bat bezala, eta batean ikusta zure burua denbora dedikatzen, piano klasean ikaspaldi hartuak ditu, baina berriro, eta nire betiko irakaslearekin, Larretzburg Altarekin izan ditut klaseak hartu, berriro piano jotzen egotea astean bitan, dantza ikasten egotea, ez inoiz hartu euskal dantza klaseik, eta beti nahi izan dut, Jesusekin, argiako dantzariarekin, dela Euskal Herrian daukagun dantzari onenetako bat, abesbatzak, kupa abesbatzarekin, osea, dia opari txikiak eta lana da, baina, nik uste eneko gehiago sufritu dula, nio nahi zor, dantzan oso gustora, ez dut instrumentu bat zerotik ikasi barri izan. Bueno, baina zure piano gatazkak ere ukidoz, ez ziren pisa bat ere. Lotxagarriak. Ez, baina zaila. Bai, ez dakit, beti teknikoki lana dagoenean, hasieran beti da ilusio handia, ez, azkenean badagoelako ere bai, nik hor uste dut, gai izango naiz hau egiteko eta erakutsiko dut, baina gero egia da ordu asko direla eta oso eskertxarreko lana dela bakarkakoa, ez? Eta trompeta jotzen ikastean niretzat izan da gauza bat oso arraroa izan dena derrepente, baina gero disfrutatu ahal izan dudana, ez? Egia da oso ondo ikasi behar ditugula gauzatxo horiek, ez dakizkigun gauzatxo horiek, gero behar dugun horretan zentratu ahal izateko, dela bi pertsonen arteko maitasun historio ikaragarri bat, mugaz gaindi, gerra sasoian eta guzti horrek dituen berezitasunekin, ez? Baina, bai, lan handia izan da teknikoki egin duguna. Eta zenekoa da soinua? Zue benetan jotzen duzu, trompeta momentuan jotzen duzu? Trompeta, nik digitazioa eta arnasketak ikasi ditut, dela oso partitura zeiak zirela esan beharra dago. Osea, ikasi du, ez? Zehazki egin behar den guztia egiten gestualki. Bai, Ruben Salvador trompetista profesionalaren laguntzarekin, baina gero soinua, gai nintzen ateratzeko nahiko modu kaskarrean, baina soinua gero bikoiztuta dago logikoki trompeta guztia, Ruben Salvadorrek berak, ikuslearen ongizateagatik, baina bai. Baina gestu guzti horiek direla zaiena, bai ikasi nituen. Eta oraindik gogoratzen ditut gainera. Bai. Ordu asko sartu zen. Ordu asko, bai. Hori orduan bizikletan ibiltza bezala izango da, ez? Baina ikasi da azten horrelako zerbait. Zuk esan didazulen, segarragatik ez totan jarraitu? Ez que pena bat itzikuste, inbeste lan nintzen nula eta ikasiko bazenu aizea botatzen, jaukiko zenuk, Da oso instrumento eskertxarrekoa, nik uste ordu asko behar dituzula soinu hon bat ataratzeko, ez? Pianoa jotzen dut eta pianoak badauka zerbait, ez dela desafinatuta egongo, ez? Bueno, badakizu, aktore lana ez badoa oso ongi, beti daukazu trompetista izateko aukera. Bai, eta asko oso beto joango dira gauzak, bai. Bueno, esan dugu, 1937an kokatzen dela filma, ia 80 urte pasa dira, eta zuek pertsonaia eraikitzerako orduan, non topatzen dituzue referentziak edo, nora jotzen duzue hori eraiki ahal izateko?
Ba, eske, alde batetik, informazio asko euki dugu. Hasiere Altunak beraldetik, artxibo handia zeukan eta material pila bat eman zigun, hori oso garrantzitsua izan da, liburua daukagu bestalde, Kirmen ere egon zen rodajean egunen batean, eta gero, pelikulara bertara rodajera etorri izan dira baita ere Karmele eta Txominen familiarrak, bai haien semeak eta ilobak ere bai. Eta gainontzeko, aktore lanari deritzona, gu gure zati hori jartzea, gure referentziekin lan egitea, eta baina egia da hasierrek desiente zuzendu gaitula. Mai gainean lan handia egin genuen, gidoiari buelta asko eman genizkion, ni inoiz ez naute hainbeste zuzendua, Asier Altunak zuzendu izkit esaldiak, entonazioa, hitzak, emakumeanek nola hitz egiten duen eraiki genuen adibidez, ez orduan. Hor talde lan handi bat egon zen, gero familia ere, Javi Barendiarenekin eta Nagore Aranbururekin. Nire bastante konjunto izan dela prozesua. Gero dokumentazio lan horretaz gain, baita ere pixkat gure memoriatik, bai memoria historiko eta memoria emozionaletik ere tiratu dugu asko, ez? Jonek beti izaten du bere amamak, bere birra mamak, nire kasu nire birra itita, nire amamak. Hor badago zerbait, agian hain ofiziala estena, argitaratu izan estena, baina badena gure parte ere bai, eta modu batean nahi edo nahi gabe irteten zaizu, ez? Hori, emozio hori, esangura hori badauka, berezia. Horregatik da berezia ere gure herrian, gure hizkuntzan eta guri buruzko pelikulak egitea, ez? Badagoelako hor zerbait modu eutsi ezinean irteten dena. Eta horrek beti errazten du eta pasarazten zaitu leku batzuetatik oso hunkigarriak direnak eta esfortzu gutxi eskatzen dutenak zentzu batean. Hori ere galdetu nahi nizuen, zuek pertsonalarekin bat egiteko edo saiatzen zareten zuen bizitza pertsonalarekin loturaren bat edo zerbait bilatzen eta ikusten denez kasu honetan ongi etorri zaizue. Eta hortaz aparte ere, pentsatzen dut karakterizazioan, ia pendegia, jantziak, horre guztiak laguntzen duela. Kasu honetan Itziar Arrieta, Nera Torrijos eta Lola López ibili dira horrek zuei, zuen burua beste modu batera jantzita ikusteak eta horrek laguntzen du, ez? Guztiz, eta bazion gauza bat nahi asko laguntzen ziana, kuriosa zen iristen itzen, jazten itzen, makiatzen itzen, eta baina takoiak jartzen dituen momentuan, takoitxo horiek, Karmelen takoitxo horiek, beste gorpuzkera bat hartzen nuen, eta beak ere Bizkaiko emakume hor gogorren tankera eta energika horren tankera hori, ibilkerak segituen aurkitu nion, eta ostia, ni hemen takoiekin aurkitu barret zerbait, eta efektibamente, emantziaten kriston gorpuzkera. Eta horako gauzatxok tontakenik emateute, baina pia laguntzeute. Eta gero jantzkeran ere, 10 urteetan zer gertatzen den histori bada, eta nereak hor diseinatuzun oso ondo, ibilbide guztia, hasieran adibidez, baitut loredun soineko etxoak, pixka bat, gaztetxo, alai, eta historia horiek, gero Karakasen ja emakumetzen da, hartzen du beste elegantzi bat, gero frankismoan itzultzen direnean beste zurruntasun bat, eta opresioa bertan ikusten da, ez, janzkeran bertan, eta zapata horiekin ere aldatzen doa, ez, eta hori guretzat da kriston laguntza personaiak sortzeko. Aipatu duzu Bizkaiko emakume bat, lurraldetakotasuna hor dago, euskalkia ere landu duzu, hori ere nolako prozesua nondik ikasi duzu? Bota. Ez, polita da, ez, da gure hizkuntzak ematen digun aukera, beste hizkuntza askotan bezala, ez, euskalkiak erabiltzekoa eta horiekin pertsonaiak definitu, haien jatorria, haien inkluso maila sozioekonomikoa, badaude hor, pertsonaia sortzeko bide ederra da euskalkiarena, ez? Gure kasuan egin dugu hizkuntza euskalki nagusia Bergararra da, Karmelek Bergararrez hitz egiten du, eta besteok Bilbotik gatozenok euskara jasoagoan. Niretzat beti ederra da lan hori egitea, beti niretzat muga dago zuzentasuna eta ulergarritasuna bermatzean, baina baita ere gure hizkuntzak ematen digun aukera hori erabiltzea, ez? Uste dute aberasten duela, pertsonaiak hurbiltzen ditu, desberdintzen ditu haien artean, eta guretzat aktore moduan gure lanaren parte bat da. Duela urte batzuk agian nahikoa zen euskaraz hitz egitearekin, baina orain niri gustatzen zait eta egin ditut hainbat euskalkitako lanak zuk ere, eta uste dut badela normalizazioaren parte. Osa nahi dut, herrialde anglosaxoietan egiten da, eta berez kurrikulumetan jartzen dute aktorek ze dialekto, kasu horretan egiten duten edo ze azentu egiten dituzten. Uste dut niri asko gustatuko litzaidake bide honetan ere batean zuberotarrez lan egitea, uste dut badela gure herriaren
aberastasun bat, eta txikiak izateak ez du esan nahi, haundira jokatu behar ez dugunik. Ez benetan oso ados nago, eta gauza bat ni oso zoriontsu egiten nagoena. Eta santzianean hasierrik bizkaieraz egin nahi zuela izan zen, ostia, hau opari bada. Bai edo bai. Eta gaina niretzat oso berezia izan da, zen nire ama hizkuntza eibartarra da, nire gurasoak eibartarra dira, eta orduan nik emozionalki ere asko konektatzeten hizkuntza bada. Eta nire familiako historio guztiak ere, eibartarrizkerarekin zerikusia handia duten, eraitxitxa euskaltzalea zen, eta euskera gure familian beti izan da oinarria, beti izan da, eibartarra. Eta Bergarakoan egin dugu, eta eibartarrekin zerikusia handia dauka. Orduan emozionalki, niretzako izan da plus bat gehiago oraindik personaia eraikitzeko, eta oso eskertua nago horri. Ikusten da euskal identitateak eta garrantzi handia duela filmean. Kasu honetan, Karmele filmak zer ematen dio Euskal Herriari? Nik uste dut hor memoria historikoan oraindik egiteke lan handia dagoela, eta pentsatu nahiko nuke nolabaiteko hutsune bat, ez dakit betetzen edo laguntzen duela, diskurso berri batzuk eduki ditzagun presente eta gero etor daitezela beste batzuk ere bai, ez? Eta esaten genuen bezala baita ere beste ikuspuntu batetik, ze oso ohituta gaude beti gizonen historiak entzutera, eta hemen analiz daukagu Karmeleren historioa dela bere familia azkargu egin behar izan zen pertsona bat momentu batetik aurrera eta bere erabaki politikoak adibidez bigarren plano batean utzi, eta nola erabaki guzti hauek ere oso garrantzitsuak diren eta izan diren eraikitzaileak guk gaur egun Euskal Herrian daukagun gizartearentzako, ez? Orduan, asko gustatuko litzaiake honek balio izatea, oraindik historia gehiago irtetzeko eta hasteko entzuten baita ere gure amamen eta biramamen historiak. Izan da aitzaki bat ez, bide berri bati edo bentsat jarraikortasun hortan jarraitzeko. Bikote, ongi, badakit batetik bestera zabiltzatela eta denboraz nahiko larri, baina joan aurretik oparitxo txiki bat egin nahi dizuegu. Ze ondo! Hemen barruan dago oparia, Ze polita. Neceserrak? Barrukoa da, ireki. Baina, kanpokoa ere eraman aldugu kanpokoa ere bai? Bai, noski. Toma! Me encantan! Wow! Ni oso azkirria naiz, Begira, galtzerdi batzuk. Zer jartzen da? Bi pare gainera! Oraingo urratsak, geroko lorratzak, babitu, Karmele pelikulari Total. oso ondo datortzeo, hori berria lantalde osoaren Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei ona etortzeagatik, eta eskerrik asko beste behin zuei kamaratzean egoteagatik. Gaur ere teknika eta realizazioan Lara Madina Beita eta Ainara Rodil izan ditugu, beraz beste bat arte.